Ekimen honen baitan edo honen inguruan batu egiten dela azken batean instituzioen elkarlana, ez ezagun astu udalak babestu eta bultzatu egiten duela begiandirekin, begiandi da azken batean sustatzaile, oinarrizko sustatzailea, begiandi kolektiboa, udalak lagundu egiten duela, baina baita ere badaudela egon badaudela Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzatzean ere, eta azpimarratu ere nola ez ekimen honen inguruan ere sustatu egiten direla elkarlanak, kotxofoto eta herriko eragile, sozial, kultural, merkatariekin eta beste hainbat eragileen artean, beraz, nolabait ekimena herritik sortutako ekimena da eta herriarekin lan egiten duen ekimena dela. Eta beraz, herria ere sustatzeko eta herrian eztabaida kulturala, soziala sustatzeko importantea dela. Eta herriarentzako, Getxoko udalerriarentzako importantea dela ere azken batean gure kanpo proiektzioa bultzatzeko momentuan, ze azken batean eragina dauka dudarik gabe esparru internazionalean, eta hori guretzako oso importantea derbe bezala proiektatu egiten dugulako irudi ona, irudi internazionala eta kulturarekin beti bezala ere lotuta dagoen herri baten irudia.